Bueno, Izaskun auzoko festatan, hilaue 2 urtez behin abestia hasi ziren abestiatatzen, urrengo urteen Espunik izeneko disko bat, ateatze dute eta dijoaz interkalatzen bezala. Orduan aurten nahi zuen abestia ateratzea eta bueno, gukin pentsatu zuen, ez? Ez sortzea bakarrik, baizik sortu eta grabatu eta hori dena nasketa eta egitea eta guk oso gustu hartu genuen gonbidapen hori, azkenen oraindik zesuma bezala ezken eukelako eta abestik sortuta eta hortik enetorri zen dena. Claro, denbora eskatzen zigun eta orduan hor tarte bat ikusi guen, esan oain ite dugu o fetxa gaina atoz. Anderrek zubik gitarrakin idea bat ekarri zuen apirilalde hortan, eta egon gineola pixka buelta pare bat ematen, gero uste bakoitzek bere tokea sartu ziola, bai bateriekin ritmoekin eman zion bere tokea etxaunek, Garcesek oso ez dakit bere toke zea bat eman zion, nik uste bakoitzek jun ginelak egitzen hor, eta gero Trikitisak igual estribilloko zea hori eman zion, irudioi funkia bezala basea, eta gero Trikitisa sartuta pixka berezigoa, hola. Azkenen normalen festetako kantak taula izatea, ez dakit, ska estilo hortan, pixka trompetakin eta hola, gu pixka diferente egin genuen. Berez, iazia egin genuen bat, baina, nahi genuen zehoze pertsonalagoa egin, ez? Gure abesti batekin, besteako berratzalako, eta orduan, pentsatu genuen hau aukera polita zala, ez? Egiteko. Eta, jarri eta bi egunetan, egun baten grabatu eta beste bi egunetan edizioa bukatu eta jazta. Modu desberdina daude abesti bat egiteko, batzuk aurrena letra idazte dute eta gero letrakin doinua nola inspirazio gen, guk aur doinue bagen euken eta horren kajatu behartzen letra, ezta? Eta euki genitun tirabira batzuk ez, hasieran nahi genuen zehoze igual rima gehiago eta azkarragoa eta hasi ginen pixka komplikatzen da guzti genuen astea pasa astea etorri ezken nula abantzatzen, ez? Orduan, pixka eta aztuko eta melodia eta sartuko nahi ze kontatu nahi dugu, ez? Auzoko festak, auzolana, Espunik die azkenen simbolo bat bezala die, ez? Izaskun auzok badauzke simbolo asko, baina Espunik bai die diskoi izen hori ematen die, orduan, hortik tira genuen pixkat eta azkenen konsegitu genuen nola ala bik ezkontzea. Abesti hortze dago eta taulara igotzeko aukera ere ostiralean, ez da aurkituko da ostiralean Izaskunek garbiltzen dena. Zesuma talde animatu bat biletuko eta estrenekoz abestia zuzenen atxual izango eta beste guzti berta junda konprobatzea beste ez dago.